Arratsaldeon eta mi esker etortzeagatik. Esker bereziak eman nahi dizkiegu gaur gurera etorri diren gonbidatuei, Amaia Alvarez, Iñaki Soto, Amaia Zuzia, Edoi Etxarte eta Maialen Uarteri. Eskerrik asko ere irudibidez arrazoia jasoko dituen iratzeri. Y bueno, si alguien no sabe euskera, hay servicio de traducción simultánea ahí en la puerta y hay que agradecerle a Idoia que ha venido a hacer de intérprete. Azken asteetan, mahai inguruak izan ditugu Bilbon, Donostin eta Gasteizen. Ongizatea, kultura eta gure lurraren inguruan. Gaur hemen, Iruñean, herritartasunaren inguruan arituko gara eta hiriburuetako mahai inguru ziklo hau itxiko dugu, naiz eta herri-herri egitasmoak jarraituko duen. Gure esku dagon, inoiz baino mugituago ibili gara azken aste hontan 2018ko plangintza prestatzen. Urtarrilak 27an aurkeztu genuen gure 2018ko plangintza eta ekainaren 10ean Donostia, Bilbo, Gasteiz lotuko dituen gizakatea. Laster, Iruñean egingo dugun mobilizazio berritzaile eta erakargarri bat aurkeztuko dugu. Aurtengoa, erabakiaren bidean inoizko urteriko paroena izanen dela uste dugu. Baikorrak gara eta baikor gaude. Ziklo berri honen atarian, herritarrok ardura, konpromiso eta ilusioz jokatu behar dugu. Erabakitzeko eskubidearen aldeko sektore eta eragile guztien konpromisoa herri itun batean bildu nahi dugu, urtea amaitzen denerako. Hori da herritarron ituna egitasmoaren azken helburua. Baina aldez aurretik, herritarrok gure ekarpena egin behar dugu zergatik eta zertarako erabaki nahi dugun adieraziz. Horretarako tresna izanen da ekainera bitarte landuko dugun herritarron ituna. Funtsean, arrazoi bilketa da gaur hasiko duguna. Herritarron ituna, herritar guztion artean idatzi behar dugu eta horretarako horri bana izanen duzue bertan zuen arrazoiak idazteko. Amaieran, hor usteko aukera izanen duzue. Martxoan herriz herri eta eskualdez eskualde antolatuko ditugun mintegietan parte hartzera ere animatzen zaituztegu, aste gutxi barru sarean arrazoiak plazaratzeko aukera jarriko dugu ere. Eta behin, kokapena eginda, hasiera emango diogu mahai inguruari. Maialen Uarte izango da gaurko moderatzailea. Kazetaria da Maialen eta besteak beste, Berria, Euskal Herria Irratia, EITB eta Guaixen aritu da lanean. Horretaz gain, soziologian jakituna ere bada, eta ziur nago zerbait esan gabe utzi dudala. Baina tira, zure esku dago gainontzeko izdarien aurkezpena, eta zurea da hitza, Maialen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko mahai inguru honetara hurbiltzeagatik. Gaurko gaia zer eta zergatik erabaki herritartasunaren inguruan. Horixe da gaurko planteamendua eta ez da hitz makala, herritartasuna bera, ze aldaera bat baino gehiago izan dezake eta pertsona bakoitzak edo norbanako bakoitzak ere ideia batzuk izan ditzakegulako herritartasun horren inguruan. Galdera hauei bueltaka ibiliko gara, ibiliko zarete, eta niri herritartasuna esan zidatenean, edo hitz hori planteatzen dudanean, beste kontzeptu batzuk ere etortzen zaizkit burura, eta bertsolari gizan, eta ideia batzuk pixkat zentratzeagatik edo jarriko ditut mahai gainean. Herritartasuna bai, baina hiritartasuna ere bai, naiz eta kontzeptu komunikabideotan dagoeneko iaz dugun gehiegi erabiltzen. Herritartasuna funtziotzat ere hartu daiteke, herritartasuna ere askotan zalantzan jartzen da kontzeptu gisa, euskal herritartasunaren kontzeptua. Sentimendu bat ere izan daiteke, izaera bat ere bai, herria, subjektua nor izan behar den ere eztabaidagai izan daiteke, nazionalitatea, burujabetza, kontzeptu bat baino gehiago ere badaude herritartasun horren bueltan. Nik planteamendu hauek egin da, orain zuen txanda da, eta lehenbizi, aurkeztu egingo zaituztet. Alde batetik Edoi Etxarte, arratsaldeon. Kaixo. Hegoalde Udal ikastolan ikasitakoa, gero EH-un itzulpen gintza ere egindakoa, Nafarroko Goi Mailako Kontserbatorioan ere aritu zara, eta biolina jotzen duzu, okerrez banago. Eta egun Katakrak liburu dendako langile kooperatibista ere bazara. Hori hola labur bilduta.
Amaia Sofia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zu ere, gaztetatik ibilizara herrigintzan, gizarte mugimenduetan, ikasle dinamiketan, historia ikaslea ere izan zara, historialaria egun, eta bilgune feministako eta mugimenduko feministako kide ere bai, eta egun hauetan noski greba feminista horri begira lanean tinko ari zarete. Arratsaldeon zuri hori eta ongi etorri. Iñaki Soto, garako zuzendaria zarazu, Iruindarra, Gipuzkoan ere asko ibilizara lanean, baina berriz ere itzuli zara etxera. Arratsaldeon zuri hori. Eta Amaia Alvarez, zuri ere ongi etorri. Justizia trantzizionalean doktore eta egun EHUko ikerlari. Okerrez banago? Bai, ala da. Bai. Aurkezpenak eginda, zuen txanda iritsiko da orain, 10-12 minutuko tartea izanen duzu, bakoitzak zuen esparrutik herritartasun horren inguruan hitz egiteko, eta iruditzen zaizue edo zurekin hasiko gara? Bai, egia esan, aipatu duzun bezala oso gaizabala da, eta askotan irudidakigukegu ez duela garrantzirik, egunerokoan besteak beste eta etengabe erabakitzen ari garelako, ez? Eta zentzu horretan egunerokoan lantaldeetan aritzen garenok badakigu batzuetan erabakitzen dugula modu kontziente batean taldearen onizaterako, beste batzuetan hala egiten dugula, baina interpelatuak sentitzen garela, ez? Erabaki dugula erabaki genezakenaren gainetik, eta antzera gertadakiguke komunitate desberdinen parte garen neurrian, ez? Mainguru honetarako pentsatzen ari nintzela gora etorri zitzean Angela Davisen maxima ezagun hori, ez, esaten duena feminismoa dela emakumeak pertsona direla sinisten duen ideia inspiratzaile hori, eta nik esango nuke errepublika baterantz edo errepublika bat helburu duten ideia sortek eta baliabideek eta horretan bultzatzen ari diren mugimendu zibilek funtsean antzeko zerbait bilatzen dutela, ez? Eta da bestek ez dezatela erabaki zer den bizitza eta nola antolatu behar denez. Eta zentzu horretan, eta Nafarroa garaiaren kasuan, nik bi tentazio demofobiko ikus ditzaket, ez? Alde batetik, duela urte gutxira arte, erregimena gobernuan egon zenean suertatu zena, ez? Alegia, gutxi batzuen intereserako, ez batzuk aipatzen zuten Nafarroako 30 familien intereserako pentsatzen zirela botere publikoak. Naiz eta zorionez, gizartearen sektore asko oso antolatuak egon eta maila desberdinetan, hezkuntzatik hasi eta osasungintzatik jarraitu eta bar, edo garraio politiketan, oso interpelazio eta proposamen maila altua bizi duen gizarte bat da Nafarra, eta beraz, ziklo horretan ere, oso proiektu interesgarriak egon dira baita maila instituzionalean, baina edozein kasutan garbi dago erregimenak horrelako demokraziaren kontrako jarrera handi baduela, baina nik uste dut badagoela baita ere bigarren tentazio demofobo bat, ez, eta da erregimena erakundetara itzultzearen beldurragatik prozesu zabal, ireki eta parte hartzaile bat abiatu beharrean, ez, norberak ikusiko du, nik amez dezaket demagun Nafarroa garai batekin konfederazio batean, beste lurralde batzuekin, baina beste batzuk agian bestelako amets batzuk dituzte, edo zein kasutan gertatu ezin dena da espaziorik ez existitzea edo existi daitezken espazio bakarrak izatea erakunde publikoetan dauden horiek, ze azkenerako eta ikusten ari gara baita ere, berezekin Nafarroako legegintzaldi honetan oso erabaki importanteak oso jende gutxiren esku egon daitezkela, ez? Guk konfiantza handiagoa eduki dezakegu haiengan, baina bestelako prozesu demokratizatzaileetan ikusi dugun bezala, bai Grezian eta bai Katalunian berrikiago, bulegoetan beti gertatzen dira gauza esplikazinak,
batzuetan oso pozgarriak, eta beste batzuetan ez. Garbi dagoena da, prozesuak gero eta zabalagoak izan, eta hor urriaren bata eduki dezakegu paradigma gisa, orduan eta zailagoa dela zalantzan jartzea proiektu daukaten zilegitasuna, ez? Eta hori da, esaterako Kataluniako Errepublikaren proiektuak bere alde daukan eszenariotako bat, eta esaterako Grezian nahiz eta referendum bat egon zen, eta emaitza bat atera oso azkar gobernuak beste erabaki batzuk hartu zituen, eta hor esaterako referendum horren kapitala kakotxartean pikutara joan da, eta ikustea besterik ez dago Grezia zegoera tamalgarrian dagoen, ez? Eta beraz, pentsatzen dut gero aterako direla gai hauek, ez? Askotan oposizio gisa planteatzen diren, nik uste dut oposizioan berez printzipioz ez dauden esfera horiek, ez? Kalea, erakundeak, kalea eta erakundearen artean egon daitezken gizarte zibileko esparru horiek, ez? Eta, nik uste dut zentzu horretan, eta lehenengo hitzartze hau pixka bukatzeko erabiliko nuke Susan Buchmorsek daukan ideia hau, ez, eta da belaunaldi guztiek daukatela une mesianiko bat, ez? Historia zabaltzen da, ez? Eta hor gerta daitezke gauzak norabide desberdinetan. Askotan historiari begiratzen diogunean, halako ariketa, ez dakit nola esan, manikeoetan pentsatzen dugu, ezakit, neguko jauregia egun jakin batean hartu zela, baina neguko jauregia hartzeko martxoak 8 batean, hiriko iparraldeko langileak, emakume horiek, hiriaren zentrora joan behar izan ziren, eta kosakoek ez zieten aurre egin, eta hor zabaldu zen prozesu izugarri luze baten bidez, lortu zen munduko monarkia gogorrenetako bat, behin betiko erortze dira, ezta. Eta zentzu horretan uste dut, gaur egun Nafarroa Garaiak une privilegiatu bat bizi duela, da Kataluniako erkidegoare ostean konstituzio epaitegian lege gehien dauzkan erkidego autonomoa, diotze askotan azten zaigu, eta pentsa dezakegu bestela, baina nik esango nuke, hemen gertu daukagun parlamentuak pausuak ematen dituen zentzuan, gizarte ekitate handiagoa eduki dezaken gizarte bat eraikitzeko, justuagoa izan daitekena, zaharren zaintzarekin, kalamugaren kontsumoarekin, ala dena delakoarekin, erregimenak beti dauka, Zumosolen lehenkusu bat Madrilen, eta hemen sortzen ditugun gehiengo horiek, atzera botatzen dizkigu. Beraz, nire gustatuko litzaidake 70ko hamarkadan zabalik egon zen bezala, une mesianiko hori, guk gurea probestuko bagenu, esan dut historia sorpresas bete dago, nik ez du zalantzarik 70ko hamarkadan askapenaren aldeko ekipoek sofistikazio puntu handi bat zeukatela, eta indar handia zeukatela, gauza batzutan agian aurrera egingo zuten, garbi gelditu zena zen, Nafarroan bizi dugun paradoxa hori, ez? Eta Wikipedian sartzea besterik ez dugu ikusteko ze prozesu autonomiko egon ziren Espainiako Erreinuan konstituzioaren barnean, eta nola Nafarroakoa den esplikatzen nahiko zaila den zerbait, ez Wikipediak ere esplikatzen ez dakien gauzaietako bat, ze ez da ez bide azkarreko autonomia, ez bide motelekoa, eta gainera kompetentzia fuertea dituen lurralde bada, ez? Eta beraz, ia zer gertatzen den, datozen urteotan, ze biztan da, mai inguru hau duela urteet egin izan bagenu, ez genukela, ez da 145. artikulua ezagutuko. Ideia batzuk bota ditu Edoik, Amaia, zer eta zergatik erabaki herritartasunaren inguruan? Herritartasuna dugu gaurkoan hizpide, eta esan duzun bezala ez da hitz makala, eta hasiko nintzake galdetzen ze herritar datorkigun burura,
herritar entzundakoan, ez? Datorkigu nire 96 urteko amona, ura zaintzen duen Peruko Graziela, 5 lan prekario dituen 24 urteko gaztea, haizea moduan izendatu eta suar izatea erabaki duen hori. Bueno, gai hontan sakontzeko ustut importantea dela ikustean nondik datorren herritartasun kontzeptua eta bueno, modernitatean gizakia eta arrazoia lotu zen eta hau izan zen espazio politiko berriaren iturburua, nolabait justizia, berdintasuna eta unibertsaltasunaren balioak aldarrikatzen zituena. Baina jakin badakigu orduan, 18. Mende hartan egindako itun soziala paktu elitista, baztertzailea eta patriarkala izan zela eta egin zela ezkutuko paktu sexual baten gainean, ez? Orduan, sexuaren araberako estratifikazio bat eman zen, dimentsio bat politikoa, publikoa izan zen, nolabait askatasunaren eta arrazoiaren, autonomiaren esfera hori, gizonezko izegokiena, eta bestetik ez politikoa, pribatua, emozioena, dependentziarena, emakumei zegokiena eta emakumeak hortaz ez ziren ezagutza subjektutzat eta ez subjektu politikotzat hartu, ez? Lotu ziren gorputzarekin, naturarekin, zaintzekin, maitasunarekin. Eta honek eragina izan du, adibidez, hirigintzan, ez? Gaur da eguna emakumeen esperientziari gabe planifikatu direla hiriak, kaleak, memoriaguneak, administrazio guneak, ekonomikoak, eta hortaz emakume herritarri gabeko hiriak ditugu. Eta nolabait hau guztia simbolizatzen dituzten ikur historiko batzuk daude, orduko Declaración de los Derechos del Hombre y del Ciudadano, edo Olympe de Goggesen heriotza zigorra, eta zenbat urte pasa dira, ez? Olympe de Gogges emakume eta hiritarren eskubideak aldarrikatu zituenetik, zenbat borroka emakumeen erabakimen politikoa lortzeko, sufragistak, beltzen eskubide zibil eta politikoen mugimenduetan emandakoak, abortoa, gaur egungo greba, ez? Zenbat borroka eta ze puntutan gaude. Oraindik emakumeen parte hartze politikoa oso mugatua delako eta parte hartze politiko hori ez dago soilik lotua legei, baizik eta kultura politiko bati, ez? Gizonezkoen boterean eta botere horren erabileran oinarritu den kultura politikoa eta orain botako ditut lau elementu egiten besteak beste egiten gaituztenak emakumeoi bigarren mailako hiritar. Alde batetik dago denboraren antolaketa. Guk esaten dugu emakumeak direla edo garela denboraren ekilibrista, ez? Hor, malabareak egiten, zaintza lanak, harreman askotan egiten ditugun denbora inbertsioak, enplegua, militantzia, hori guztia sostengatzen. Bestetik dago, gure jendartean banatu eta mailakatu dela, emozioa eta arrazoia, gorputza eta burua, esperientzia eta jakintza, eta espazio parte hartzaileek arrazoi unibertsalan oinarritutako argudioak lehenesten dituzte, maila teknikoko mintzaldiak baloratzen dira askotan, ez? Gizonezkoen partetik etortzen direnak, eta balio hori gabe uzten dira beste bizi esperientzietatik etorritako ekarpenak, ez? Orduan, beste galderak sortzen dira hor, zein da aski jakituna debate batean ekarpena egiteko? Zein da subjektu pentsalaria, adibidez, erabakitzeko eskubidean ardatzak adosteko zergatik gaude gaur gu hemen, eta ez beste batzuk. Bestetik, oztopo ikusgarriak daude, oztopo tangibleak,
bateragarritasun falta, zaintzan erantzunkidetasunik eza, lan merkatuak berak jartzen ditu oztopoak edo hainbat elkarte edo erakundeen funtzionamenduak mugatzen du emakumeen parte hartzea, baina bestetik ere badaude oztopo ikusezinak. Lotuta daudenak autoestima edo segurtasun faltarekin, erreferentzia faltarekin, femeninotzat hartzen diren ezaugarriak gutxi estearekin, kristalesko sabaiekin, emakumeok demostratu behar dugu, hirukoitza leku batean, plaza batean parte hartu ahal izateko, autu politikoak egiten ditugunean, politika aukeratzen dugunean ditugun kostu familiarrak eta sozialak. Orduan, hontaz guztiaz hitz egin behar da herritartasunaz, erabakiaz eta parte hartzeaz hitz egiten baldin badugu. Eta honengatik guztiagatik kritika feminista bat egin zaio herritartasunari, lehen Olimp de Gogosen memoria ekarri dut, baina Euskal Herrian ere hainbat eredu ditugu, adibidez Euskal Herriko emakumeen eskubideen karta 2007an Mundu Martxak abiatutako prozesu parte hartzailea izan zen, eta bertan, 300 emakumetik gora bildu ziren asanbladatan, emakumeen eskubideak eztabaidatzeko eta zehazteko herri hontan, eta herritartasunaz ere hitz egin zen, eta besteak beste hauxe esan genuen orduan. Herritartasuna zehazterakoan emakumeok kanpo geratu gara, espazio publikoari lotuta zehaztu bai da adiera, eta horretatik kanpo geratu da emakumeena izan den eremua, eremu pribatua alegia. Dikotomia hau apurtu eta berriro definitu behar da. Gizarte demokratiko bat ezin baitu onartu pertsona bat bera ere baztertzea. Honela, eta beste prozesu askoren bitartez, emakumeok eskubide zibil eta politikoen ulerkera zabalduz joan gara, ez dugu alperrik esan pertsonala politikoa dela, egoera pertsonalak guztiz baldintzatuta daudelako faktore publikoengatik, izan ezkontzak ematen duen estatusa, amatasun baimena edo beste hainbeste adibide, eta hortaz herritartasuna birfundatzeko esfera publikoa eraldatu egin behar da. Hor badira ere kuidadaniaz hitz egin duten ahots batzuk, paradigma honek pertsonen behar eta zaintzak kokatuko luke herritarren bete behar eta eskubideen ardatz berri moduan. Proposamen bada, baina luze hitz egin dezakegu honen inguruan. Eta bukatze aldera, gaurkoan gustatuko litzaidak esatea gure eskuk sustatu nahi duen itun herritar honetan ezin ditugula, ezin gaituzuela berriz ere emakumeak kanpo utzi, beste motatako ituna lortu behar dugu. Eta horretarako mugimendu feministaren mintzakidetza beharrezkoa da. Emakumeen interesak ordezkatzen ditun eragile nagusia badelako. Eta emakumeen parte hartzea eta baita ere mugimendu feminista politikoki aitortzeko metodoak bilatu behar dira ariketa politikontan. Eta gainera iruditzen zait erresa dela lotzea erabakitze eskubidea eta feminismoa, mugimendu feministaren historia luzean erabakitzeko eskubidea borroka askoren erdigunean egon delako, eta askotan desobedientziaren bitartez garatu izan dira emakumeen boto eskubidearen aldeko borrokak, gidatziko baimenak eskuratzekoak, abortatzeko borroka, trans izateko autuan, azkenean gorputza da eta dugu gure lehenengo lurraldea, eta hortxe jokatu behar izan dugu emakumeok, partida pila bat. Eta argi daukagu, erabakitzeko gai diren personak behar direla herri aske bat edo erabakitzeko gaitasuna duen herri bat eraikitzeko. Horregatik guztiagatik esatea feminismotik burujabetzaren irakurketa erradikala egiten dugula, prozesu individual eta kolektibo gisa ulertzen dugulako, eta gure gorputzetatik herrira egin nahi dugu salto,
ulertzen dugulako bide bereizezinak direla, da, ezin dugula nazio aldarrikatu gure bizitza alde batera utzita eta alderantziz, ez? Eta burujabe izatea zentzu horretan, gorputz eta harreman sexoafektiboen jabe izatea dela guretzako osasunean sarbide izateko eta osasuntsu izateko bideak jorratu alizatea, bakea kolektiboki eraikitzea, elikadura subiranoa izatea, eta hau da. Niretzako burujabe izatea da emakume bezala, boiera bezala, trans bezala, migrante bezala, gazte bezala, aske izan eta aske sentitzea, ez. Eta bide honetan, herritarrok ahalmen politikoa behar dugu, eskuratu behar dugu. Estatu nazioaren egiturak krisian daudelako, ez dituzte gaur egun gure beharrak ordezkatzen, eta zentzu horretan gure buruaren jarri behar dugu autoritatea, eta ez elite batengan edo lege batzuetan. Eta botere hori indar herritarrez eraiki beharko dugu, egun handiaren zai geratu gabe. Eta benetan amaitzeko, esatea erabakitzeko eskubidea teorikoki ez, kokatzeaz gain, egiten dugun prozesua dela benetan importantea guretzat, eta zentzorretan askotariko parte hartzeak bermatuko dituzten metodologiak behar ditugula horrek definituko duelako geroko emaitza. Eta prozesua etengabe baloratu eta errebisatzen joan beharko garela. Eta amaitzea esaten, herritartasun inklusibo, sozial eta humano batek barnebildu beharko lituzkela elkartasuna, elkarrekikotasuna, interdependentzia, elkarbabesa, ondasun komunen erabilera parekoa, eta bar luze bat. Eta ez da makala, baina egingo dugu. Bueno, hasieran esan dutez, herritartasunak milaka aldara izan ditzakela eta bi kasuetan ere ikusi dugu planteamendu desberdinak, proposamenak ere plazaratu dituztela, eta ziur nago zuen kasuan ere bestelako planteamenduak izanen dituzuela, zer eta zergatik erabaki galderaren erantzunean. Gonbidatu gintuztenean, hasi nintzen pentsatzen nondik heldu gaiari, eta aukera bat zen kargotik, alegia egunkari bateko zuzendari gisa, eta bestea zan gehiago herritar gisa. Ez dut kargu alde batera utziko, baina saiatuko naiz herritartasuna sari garenez, herritar bezala jokatzen. Ni erabakitze eskubidera heltzen naiz abertzalea naizelako. Nire jatorria hola ezi eta hazi naizelako, eta uste dut Euskal Herrian jende asko bide berdina egin duela, alegia. Deskubritu duela, herri baten parte dela, ukatua izan den herri baten parte dela, hasten da herri hori ezagutzen, eta normalean horrekin batera identitate bat sortu egiten du. Identitate horrek badauka parte bat endogenoa, nolabait ere norberak sortu egiten duena, berea dena, identitatea bera identifikatzeko, eta horrekin batera ere joaten da sortzen beste kontrako identitate horiek, ez? Denborarekin ikasi dut, identitate horiek ez direla hasiera batean uste nuen bezain estankoak. Alegia, identitate askotan dikotomikoki pentsatzeko joera badaukagula, baina horrek asko mugatu egiten dituela gure perspektibak eta realitateaz daukagun irakurketa. Eta zentzu horretan, abertzaletasuna ez da behintzat nire kasuan, eta uste dut nire inguruan ere honela gertatu da, geroz eta gehiago joaten da garatzen norberarekin kompetentzian, ez horren beste ondoan daukasun horrekin. Alegia, identitate hori sortzeko orduan, hasiera batean oso evidentia da norbaiten kontra ari zarela, norbait zure kontra ere ari delako, eta gure herriaren historian hori oso nabarmena da, herri ukatu bat garelako, eta zentzorretan abertzaletasunaren parte bat hortik jaio egiten delako, baina aldi berean identitate hori joaten da osatzen bestera batetara.
politikaz ari gara, eta hori da beste parte bat, ze askotan identitatearen ideia hori oso lotuta dago demagun antropologiari edo beste esfera batzuei, baina ni nire kasuan behintzat politikaz ari naiz eta batez ere botere harremanez. Eta nire kezka da askotan identitate hori sortzeko eta abertzaletasuna garatzeko orduan jotzen degula, orokorrean ideologikoki mugimendu guztietan nahiko antzekoa dela uste dut, jotzen degula planteatzea bizi ereduak. Eta bizi eredu baten bila ematen dugu gure lanaren eta gure politikaren parte handi bat. Eta zentzorretan bizi eredu on baten bila joaten garen heinean, ari gara denbora guztian planteatzen besteak txarrak direla, eta bat bakarra dagoela ona dena. Eta azken batean, besteok ez badute hori onartzen da, edo ez dutelako ulertzen, eta hori da gure arazo politiko nagusietako bat, askotan ez dugula ulertzen desadostasun bat daukagula, eta ez dela besteak ez duela ulertzen, baizik eta ez dagoela ados, eta hori da politikaren funtsain zuzen ere adostasun horietara heltzea, eta beste alde batetik ez gara konturatzen bizi eredu askatzaile desberdinak egon daitezkela. Eta bai abertzaletasuna, bai identitatea eta bai komunitatea askotan ikuspuntu itxi batean kokatzen baldin badegu, bizi ereduaren eskema horretan, joaten gara geroz eta gehiago murrizten ze izan daiteken akordio politiko bat. Eta hain zuzen ere, nire ustez herri honetan erabakitzeko eskubideak zerbait ekarri baldin badu da, beste plano batetara eraman du eztabaida politikoa. Aurrera begira pentsatu beharko du ze puntutaraino hori erabilgarria den gaur egun. Ze azken batean politika ere, taktika ere bada, ez da bakarrik ideia handiak edo identitateak, komunitateak, identitate guztiak ematen dira komunitate baten barruan, baina aldi berean komunitate desberdinetako kide gara. Alegia ni euskalduna naiz, abertzalea naiz, Iruñakoa naiz, Gipuzkoarra ere ba naiz, nire kultura politikoa hor egon naizen denbora luze horretan ere eman delako, ez dakit, modu desberdinak gizona naiz, heterosexuala naiz, feminista naiz, begia, gure identitateak forjatzen joaten dira zentzu politiko sakonago batean, hasiera batean hitz batek definitzen duen hori baino. Komunitateak importanteak dira identitateek sortu egiten dutelako, baina identitate desberdinek sortu egiten dute eta komunitate desberdinetarako giltza ematen dizute, atea ematen dizute. Eta abertzaletasun hori garatzeko orduan ere konturatzen zara beste abertzale batzuk egon daitezkela, herri desberdin, komunitate desberdin, identitate desberdin bate defendatzen dutenak. Baina aldi berean, onartu dezaketenak komunitate honen barruan gauzak erabaki ditzakegula. Gurean hori oso zaila izan da orain arte, gatazka politikoaren parametroak beste batzuk izan direlako, baina azkeneko hamarkadan eztabaida moralean demokratak eta violentoen arteko eskema horretan pendiente morala demokraten kontra joan baldin bada ere, nire ustez azkeneko fasenetan hori aldatzen joaten da. Eta geroz eta nabarmenagoa da, sostenigarria ez dela demokrazia ardatzez dauzkaten planteamenduak. Hori da nik ikusi egiten dudana. Komunitateen garrantzia planteatu dut, ze askotan gutxietsi egiten dira, eta gainera estatu bat daukatenen gutxietsi egiten dituzte, beraiek ez direlako ez abertzaleak, ez komunitate bateko kide, beraiek azken batean puruak eta santuak direlako. Komunitateak importanteak dira jendea identifikatu egiten delako eta guztio garelako komunitate desberdinetako kide. Eta gainera berriro diot, gure komunitatearekin konpetitzen dugu zentzu positibo batean. Ez da besteekin konpetitzen dugula, baizik eta zer izan gaitezken hori definitzen dugunean, definitu behar dugu, izan gaitezken onena izatera nola heldu gaitezken. Alegia, ez horren besteak okerragoak diren edo ez, abertzaletasunaren ikuspuntu okerragori, baizik eta gu eman dezakegun onena ematen ari garen. Feminismoaren ikuspuntutik gure gizartea, gure komunitateak ze parametrotan jokatzen dute, gure familiak nola eraikitzen ari dira, gure arteko harremanak benetan garatu egin diren, gure aldaketa politikoak ze puntutaraino nahikoak diren, adostasunetan ematen ari diren, nahikoa eztabaidatzen ari dugun, baina ez erregimen zaharrarekin konparatuta, baizik eta gizarte honetan dauzkagun gaitasun eta ahalmenen arabera. Hori da niretzat
beste parte bat. Abertzaletasuna askotan lotu egiten delako izan ginen horrekin, eta izan ginen hori oso garrantzitsua da. Normalean, existitu egiten direlako interesezko komunitate batzuk. Existitzen dira, nazioen artean ere, badaude Bolivian batzuk, saiatzen ari direnak, ikuspuntu bakarrik utilitarista batetik, aberatsak direlako besteak baztertzen, Italian gertatzen da honelako zerbait. Baina benetan komunitateak ezin dira bakarrik ikuspuntu praktiko horretatik eraiki, oso zaila da. Esperimento hori oso komplikatua da, benetan denboran garatzea. Orduan, nondik gatozen importantea da, baina nire ustez gaur egun, 21. mendean, aberriak batez ere definitzen dira kultura politikoagatik. Hori da, nik nire esperientzian, kazetari bezala, eta orain kargua pixkat hartzen dut, ikusi egin dudana. Ikusi egin dudana Eskozian, eta ikusi egin dudana batez ere Katalunian. Alegia, Eskoziarrek galdu zuten erreferendum bat. Baina erreferendum hori egiteko bidean, beraien kultura politikoa guztiz aldatu egin zen. Eta ordura arte zirena beraien jatorriak onartuta zeuden maila batean, etnikoki onartuta zeuden desberdin bezala, beren legean zeukaten, bazeukaten garapen posible bat estatus horretan, baina ejerzizio horretan, beren buruarekin konpetitzen, gaur egun eskoziarrak desberdinak dira. Eta desberdinak dira, beraien artean garatu egin delako kultura politiko demokratiko desberdin bat. Hori da, herri hori hobeago egin duena, ez konparatuta Britainiarrekin, edo Londresekin, edo gurekin. Baizik eta beraiek izan daitezken horrekin. Eta zentzu horretan, kultura politikoan ere ustez, hizkuntzarekin, eskubideekin, beste elementu pila batekin bat, historiarekin, azkenean, gu gara gure borroka historikoek emaitza bat, eta gurean borroka historikoiek oso importanteak dira gure definizioan, baina erabakitzeko eskubidea gure kultura politikoan baldin badagoain zuzen ere borroka hoien ondorio ere bat bada. Hori guztia gaur egun ematen da demokraziaren parametroetan. Eta egia da, demokrazian erreferendunetan aurreko mendean beti izaten zen. Erreferendum bat antolatu behar dezu bakarrik irabazi behar baldin badezu. Nere ustez, erreferendum bat antolatzen beti irabazi egiten dezu. Eta ez dugu Eskoziara jun behar. Gipuzkoan, hondakinen kontuarekin, erreferendum bat egin izan bagenu, irabazten aterako ginateke. Eta irabazten aterako ginateke gauza bat atera edo beste bat atera. Gaur egun, gertatzen ari den maila politikoaren jeitsiera hori, gure eztabaida politikoaren jeitsiera hori, oso zaila izango zen baldin eta referendum batean hori bozkatu izan balitz. Emaitza dena dela. Orduan, egia da, irabazteko direla, norberak antolatzen duenean orokorrean honela antolatzen du, baina demokrazian galtzen ere ikasi behar da. Eta horrek eramaten nau, amaitzeko bai, herritartasunera. Abertzaletasuna derrigor gaur dago lotuta identitatearekin, ez du baztertu behar, komunitatearekin, komunitateak importantea direlako baldin eta itxiak ez baldin badira, ni komunitate desberdin horietakoki izan naiteke, kultura politikoarekin batez ere, nire ustez kompetentziaren eskeman ere desberdintasun nagusia ezarri egiten duena herri bat eta bestearen artean da kultura politikoaren garapen hori nola eman egiten den, eta demokraziarekin daukan harremanarekin. Horrek eramaten gaitu herritartasunaren definizio propio batetara. Eta gure herrian, fase historiko honetan, nire ustez dago printzipio orokor bat mantendu beharko genukena, printzipio rektore bat. Eta da, bilatu behar dugu fase historiko berri bat irekitzea, eskubide guztiak, pertsona guztientzat, goiburu daukana. Hori da, fase historiko berri honetan, orokorrean demokraten, abertzalen, komunitate desberdinen, helburu izan beharko luken parametro nagusia. Eta herritartasunaren defentsa horretan, egunero, eta berriro kargura nator, egunero topatzen ditugu elementuak kontraste horretara eramaten gaituztenak. Eta gaur, kasualidadez, baina beti itzaldi batean dagoenean beti ematen da honelako kasualidade bat,
Tribuna Auzitegi Konstituzionalak erabaki du Nafarrok ezin degula erabaki pertsona bat edozein dela gaixo dagoenean, gure ospital batetara joan eta bertan atenditua izango dela herritar bat bezala. Bueno, gure helburua hori da. Eta hori ez da konpetitzen degulako Madridekin edo auzitegi horrekin baizik, eta hori delako gure kultura politikoan egin dezakegun onena emateko froga argiena. Orduan, benetan amaitzeko, ere, aldaketa politikoa hitz egiten degula eta gainera Nafarroan gaudela, uste dut, orokorrean Euskal Herrian pentsatu beharko lukete, Euskal Herriak asko zerantz handiagoa daukala Iruñarekin, edo Lizarrarekin, edo Tafaiarekin, Idiazabal, edo Albistur, edo inkluso, ez dakit, Hernanirekin baino. Uste dut, herritartasunaren ikuspuntutik, herritarra eta herritarren komunitateak hartzen baldin baditugu ardatz, Euskal Herrian ere errealitate politikoa askoz ere harreman zuzenagoa dauka, guk hemen bizi dugun egoerarekin eta guk hemen lortu ditzazkegun akordio politikoekin, beste horietan ematen diren errealitate soziopolitikoekin baino. Eta nire ustez aldaketa politikoa eman da, antzera ezina da. Eta handi batean da, gu demostratu degulako, guk ez ditugula besteak tratatuko, beraiek tratatu gintuzten bezala. Txorakeri bada, oso erraza da. Guk ez ditugu beraiek tratatuko, beraiek gu tratatu gintuzten bezala. Ez tegu sekula beraien ikurrina debekatuko. Ez tegu sekula beraien hizkuntza zapalduko. Ez ditugu beraien pertsonak esaten dituko ospitaletan, hezkuntza bat emango dugu guztiontzat, eta saiatuko gara beti gure onena ematen. Hori da herritartasuna niretzat. Eta hori da, gure praktika politikoan, gauzarik txikienetan, gure egunerokotasunean, baina baita ere, beste maila politiko handiagoan, baita despatxoetan ere, herrialde honetan egiten ari dena. Eta horrek balio izugarri bat dauka. Gure aberriarentzat, gure komunitatearentzat, gure genero desberdinentzat, gure opzio sexualentzat, azken batean ari garelako planteatzen eskubideen araberako herritartasun bat. Eta nik uste dut, zentzu horretan, iraultza baten erdian gaudela. Iraultza horren emaitza zein izango den ez dakit. Ziur asko ez da izango nik nahiko nukena. Baina argi daukat nire arerioek eta herritartasuna kontutan hartzen ez duten hoien amez gaiztoa izango dela. Bueno, oraingoan ere planteamendu desberdinak. Amaiari paso eman aurretik uste dut hasieran ahaztu zaidala esatea, baino hizlariek bukatzen dutenean bakoitza bere txanda, gero zuek ere izanen duzuela aukera parte hartzeko, edo zalantzaren bat geratu baldin bada, edo hausnarketa berriak plazaratzeko, proposamenak egiteko, planteamendu edo zein dela harik ere, amaiak bukatutakoan txanda emanen dizuegu, eta pozgarria litzateke zuen parte hartzea ere izatea. Eta hori esan da, Amaia, ideia desberdinak, proposamen desberdinak, zuk ere ziur izanen duzula, zer eta zergatik erabaki herritartasunaren inguruan hausnarketa berriren bat. Bai, ez dakit hausnarketa berria den, edo gauzak errepikatu behar ditudan, baina arloa behintzat jorratu nahi dudana da memoriaren arloa. Eta, zergaitik eta zertarako erabaki arlo horretan ikustu dut nahiko argi dagoela. Baina tira, zergaitik eraiki gure memoria Euskal Herritik, Nafarrotik edo herritatik ere, argi dago zergaitik, ez? Azken batean, isilarazi dituzten historia guzti horiek argitara ateratzeko, ez? Oraindik ere, gero Edoik eta Iñakik esandako ez dut errepikatu nahi, baina nik ere auzitegi konstituzionala ere ekarri nahi dute mahai gainera. Azken batean hemen Nafarroko beste lege bat, auzitegi konstituzionalak errekurtsoa aurkeztu zen beste lege bat izan zen abusu polizialen biktimak erreparatzeko legea. Eta, memoria ez dut aipatu hasiera, baina esan nahi dut, indarkeria politikoari lotutako memoria. Eta, hori da beste lege bat errekurritu dutena, eta hemen erabaki zena aurrera egitea memoria egiteko modu horrekin,
eta, bueno, atzera bota dutena, artikulu guztiak ez, baina gehiena atzera bota dutena. Orduan da, beste adibide bat erakusten duena, zergaitik erabaki behar dugun hemendik, eta zertarako, historia guzti horiek, eskubide urraketa guzti horiek azalera ateratzeko eta oroitzeko, ez? Eta azken batean, justizia, egia, erreparazioa, eta berriro ez errepikatzeko bermeak, hemendik erabakitzeko, zer nolako edukia eman nahi diegun printzipio horiei, ez? Azkenean horiek printzipioak dira, eta denok ados egon gaitezke, printzipio horiek aurrera, horiekin aurrera egin behar dugula, baina gero horien edukian ez gaude oso ados, ez? Orduan hemendik erabakita, eta hemendik esan nahi dut Euskal Herritik, Nafarrotik eta herritatik ere bai, printzipio hori ze eduki eman, ze historia kontatu erabaki dezakegula, ez? Eta hori iso importantea da, denodakigun moduan, biktimei errekonozimendu hori eta erreparazio hori emateko, eta herri bezala ere, gure memoria bere osotasunean oroitzeko. Eta hori maila individual batean, badakigu, memoriak edo justizia transizionalan irarloa delako, baina azkenean memoria historikoa da eta ezain historikoa, maila edo ikuspegi individual bat daukala biktimen errekonozimendua izateko, eta oraitzeko, omenaldiak egiteko, eta maila individual horrek garrantzi itzela daukala, baina oroitu behar dugu ere bai, memoriaren eraikuntzak ikuspegi edo beste perspektiba kolektibo bat daukala, ezta? Eta kolektiboa ez bakarrik biktimak kolektibotan banatzeko, baizik eta kolektibo bezala zer oroitu nahi dugun eta zertarako erabakitzeko aukera ematen digulako. Orduan, zergaitik memoria erabaki edo zergaitik egin, zergaitik eraiki hemendik, argi dago, historia guztiak aintzat hartzeko. Eta zertarako, nahi dugun eredua ere erabakitzeko, ez? Memoria, orain gaude memoriaren booman, ez da? Egunero ikusten ditugu memoriari lotutako ekimenak, omenaldiak, plakak direla, ez direla, gaurkotasun handiko gaia da. Baina oraindik ere dago dena nahiko fragmentatuta bezala, ez? Gaude fase horretan, zeinetan biktimak edo historia horiek individualki kontatu nahi ditugun. Baina uste dut beste ikuspegi kolektibo horretan ere erabakitzeko eskubideak edo erabakitzeko ikuspegi horrek garrantzi handia daukala. Memoria eredua ere erabaki beharko genukelako, ez da? Ez da bakarrik iniziatiba edo ekimen individual horiek egitea edo biktima horiei erreparazioa eskaintzea, hori ere oso importantea da jakina, baizik eta ze eredu nahi dugun erabaki. Alegia zertarako oroitzen dugu, zertarako egiten ditugu omenaldi guzti hauek. Deno dakigu ongi dagoela, egin behar dugula, biktimek merezi dutela, senideek merezi dutela. Baina uste dut, harago joan behar dugula eta herri bezala erabaki zergaitik ari garen memoria ariketa hori egiten, ez? Eta horretan ikuste dut, eskubideekin lotuta ere bai, bere biziko garrantzia daukala memoria eta giza eskubideak lotzea, ez? Batzutan banatuta aurkezten dizkigute eta gauza bera dira. Eta azkenean giza eskubideen teoriak edo giza eskubideek esaten dutena da, giza eskubideak ezin direla zatitu, ezta? Orduan ezin dira zatitu giza eskubideak indarkeria politikoari lotutakoak eta gainerako giza eskubideak. Eta, herritar guztiei dagozkion eskubideak aintzat hartu behar direla. Orduan ikuste dut, indarkeria politikoari lotutako memoriaren eraikuntzan sartu behar ditugula giza eskubide guztiak. Eta gian oso modu abstraktuan esan dut, baina adibidez, ez dakit, torturari buruz hitz egiten dugunean. Ikertu behar da, jakina, mendik, orain arazoak ditugu Nafarroan horrekin ere bai, badakizue, ikertu behar dira, baina ariketa hori baliatu behar dugu torturaren inguruko hausnarketa orokor bat egiteko. Alegia, etorkinen inguruan tortura kasuak ere izan daitezke, ez bakarrik etorkinak, polizia komisaldegietan, baina ez bakarrik indarkeria edo gatazka politikoari lotutako torturak, ez? Aintzat hartzeko. Nik uste dut pauso hori eman behar dugula, eta horretarako erabili behar dugula euskal gatazkari eta frankismoari lotutako memoria, eta pauso bat arago joan eta lotu gaur egungo giza eskubideekin. Alegia, memoria etorkizunari begira jarri, ez? Eredu hori nik uste dut planteatu behar dela gauza isolatuak izan baino, ez? Torturaren kasua edo presoen kasua, beste adibide bat presoen inguruko
eztabaidak anitzak dira, eskubideak defendatu behar dira, baina preso politikoen eskubideak baliatu behar ditugu ere bai, kartzelan gertatzen den inguruko guztiaren inguruan ere hausnarketa egiteko, ez? Preso guztien inguruko egoera ere bai mahai gainean jartzeko. Orduan, ez dakit nik uste dut, bukatzeko edo labur bilduz, hemendik erabaki behar dugula memoria prozesua nola egin nahi dugun, zertarako eta zer eredu egin nahi dugun. Ez da erresa izango, hemendik eginda ere nahiko lan izango dugu memoria tresna batzuk adosteko, baina nik uste dut, ez dakit, eztabaida horretan kontuan hartu behar dugula memoria etorkizuneko gauza bat dela, eta gaur egunetik egiten dugula etorkizuna eraldatzeko. Orduan, nik uste dut, ez dakit, eztabaida horretan hemendik erabakitzen dugunean, egin behar dugula link hori eta ikusi memoria etorkizuneko gauza bat bezala. Eta, gero galderak baldin badaude, txandamanen diegu galderei, ezakit norbait animatuko den horrela bote prontoan zerbait planteatzera, mikroa badugu prest, beraz, norbaitek baldin baluke galderaren bat, planteamenduren bat. Ia. Kaixo, arratsaldeon. Ene izena Patxi Alkain, eta, interesgarria iruditzen zaite, ez, egiten ari garenok. Ni kontu batzuk esan nahiko nekek, ez? Denok hitz egin zute, gutxi gora bera, zergaitik erabaki euskalduna garen edo ez, ez? Eta eskubikoa hasi da hitz egiten pixka, junta Greziaraino, eta bar, gero ondoko neska feminismoari buruz aritu da, oso ongi, iruditu zait. Ikereinaki irekin adosago, nago barkatu, eta hitz egin zu nire gustoko agoa den zeari, ez? Eta azken neska gutxi gora bera, torturari buruz eta hola, ez? Arazo hauek, batez ere euskalduna, torturana batez ere, dazkau, gaur egun, oaintxe bertan, ziurnak, ez? Espetxe batin. Zer gertatzen da, oain arte, telebistan, bertan gure telebistan. Esaten zuten, etaren liburua, goratzen zazte? Orain ja bukatu indeko, ez? Eta ez donezkeo, hasi dute onartzen, torturak, bat zeuden, baina, eskerra dazkagu Europa, atzian. Baina ni harira, ez? Ni herritartasun hitzoi, euskeraz, gustatzen zaite, baina erdeaz, ni padioz. Ciudadanos, nik uste dut, otxoek edo betikoak, espainolek, eta bar, asmatutako kontua du, ez? Gu euskaldunok herritar bezala beti ibilizan ditukola, ez? Orain, ciudadania, eta zeinek hasi dituk erabiltzen hori? Betikoak, PSOE, PP, eta modan jarri da, eta gu atzetikan. Karo, zer gertatzen da, gu inurria baitu, ez? Eta Frantzia, batez ere Frantzia eta Espainian artean zer geha. Orduan, nik, bukatzeko, gustatuko litzatik esatea, nik erabakitzeko zer nazen, berdin zait, ni ados nago, feminismo alde nago, eta bar, baina batu egin ber, eta zea jola zer, arazo hauek existuko ditu beti, etorkizunari begira, ez? Ametxe egitea ongi dago, eta jarraitu behar dugu, ametxe egiten, eta hola, baina hankak ere jarri behar dugu lurretan, ez? Eta batuta ere ez genduke lortuko, zeren zer dakaguna horrean ikusia, ez? Orduan, adibidez, Greziaren asuntoa. Greziak irabazi zen referendua, bai? Baina zenbat sortzion Europari. Eta sosak, azken finean amore eman bere izan ziten. Hoi da, errealitasuna, ez? Hainbat herrialdetan independentzia lortu duten, ez? Sudan, Ego Sudana, ez? Arazo pilo dazkate. Lehengo egunin irakurrini berrian, ez? Abjazia, ez? Georgia, eta hola, herri txiki bat, eta independentzia duela gutxi lortu gula. Baina zer, Errusian atzean, hori da, ez gu, ulertu behar dugu, eta nila aspaldiko partez, eta kuadrilla polit batekin, euskaldunak gala, eta kitxo. Ez abertzaleak, abertzaleak, baina bortxatu gaituztelako, babesteko geurea, geuren hortasuna, ez? Baina geure burua beti euskalduntzat hartu izan dugu. Bosta jola Naparra
garaia den, edo Euskal Herria, edo Euskadi, Euskalduna, ez dugu sartu behar, etxai egin nahi duten horta, zeren galdu egiten ari da. Hene uste apalin, Zer egin behar, degun, inurriana. Arazoak beti izango dugu. Ez, diatu uste, lortuko bagendu bihar independentzia, igual arazo gehiago izango genezko. Beti izango ditugu, Edo zorran alde, edo matxismoen alde, edo... Tanik bosta jola, zen, ja bukatzeko, barkatu diatua, Espainian edo Frantzin edo estatu batutan, aurreratua diren herrialdetan, arazo hauek existitzen ditu. Zer ikusia daka independentziari? Guk gehalako, hemen, gure hizkuntza, gure nortasuna, besteko behar degun hori, simplifikatu inbarko genduke. Euskalduna da, hene uste apalian, ez da feministagoa izan edo libreagoa izan. Euskalduna da bizitzeko era bat. Eta kitxo. Ez genduk ez da erabaki ber, baina txotxolo, parian dazkagu txotxolo horrekin, pues ere egin behar dugu. Eta naizta lortu, ez genduk utziko. Hori ere ulertu inber, baina jarraitu eusten, oain arte egin degun bezala, ez? Dara matzago 5 mende, Espainia menpe, Frantzi menpe gutxigo, Irlandak 8 menpe izan ziten. Bisigodoak beste 8, Mauruekin. Duan, zer egin behar dugu eutxi? Eta ez sartu hoien nahi duten lekutara. Zeren arazo hauek, egunekotasun arazo hauek, beti izango dugu. Ongi dago, Eta gu adibidez, eta katalanak, progreagoak ditu, igual, gara espainola baino, hoi ematen du, inkestetan, hauteskundetan, eta bar. Tamalez, bitu Podemoseko, ezkerra ditu, non daude? Jai dakago, jende horrekin jai. Eta hoi ulertu behar dugu, pixkat aurre egin alitzateko, Eta eutxi, bosta jola ze esango duten, gu badakigu zer garen. Besterik gabe barkatu, Baina oso interesgarria erudik. Dena dela, eldutu egin beharko genduke pixkat, Planteamendu honen aurrean, edoi? Simplifikatu, aipatu ditugu nahi bate hitz, ez dakit zuri zer etortzen zaizun burura, entzundakoan planteamendu hori. Bueno, nik uste badela ordu luzeak emango lizkigu gai bat, eta da Simplifikatuta. identitatea zer rol jokatzen duen oro har bizitzan, hasteko nahi bada, politikan jarraitzeko eta politika askatzailean bukatzeko, Eta baita ere, gaur egun, ez dakit nik uste dut, burgesiaren ametsik onenetan ere, 19. mendean ez zutela imaginatuko gaur egun daukagun paradigma individualista, Eta zentzu horretan, realista baldin bagara, salbuespen gutxi batzu daude, ez dakit, bizigarria diren temperaturetan oraindikan bizi direnak, Eta bat izan daiteke feminismoa, eta beste bat, baina munduko oso toki gutxitan, demokraziaren aldeko mugimenduak, Eta nik hala interpretatzen dute Katalunian gertatzen dena, Eskozian gertatzen dena, eta Grezian, ez dakitze adiz denboran konjugatu, baina gertatu izan dena, Osa, gaur bertan ezagutu ditugu dimisio batzuk, botere publikoetan, legala izan da jasotzen ari ziren diru laguntza bat, jendaren aurrean oso gaizki gelditu dena, eta dimisio batzuk egon dira, adibidez. Baina, bueno, nik uste dut hor, identidadeak jokaldi txarrak joka ditzakela. Eta zentzu batean, eta egiten zaizkien kritika guztiekin, demokraziak, eta hiritartasunaren irakurketa kritiko batek, uste dut eraman gaitzakela, lehen aipatutakoa, ekidade maila handiagoetara, Zentzu horretan, uste dut kategoria horiek disputatuz aterako zaigula askoz proiektu ederragoa. Eta, adibide asko daitezke, baina zergatik ez dugu planteatuko ingelesa ikasten baldin ba Nafarroako ikastetxe guztietan, arlo gisa, euskara ikas dadila. 3 ordu astean.
uste dut hori horrek agian, epertainera, emango dizkigula emaitza interesgarriagoak, ez dakiz identidade aldarrikatzea baino, ez? Ze identidadeak, eta oso interesgarri iruditu zaite Iñakiren ekarpena zentzu horretan, ez? Identidadea daude, ez komunitateen barruan ere, gero norbera jokatzen ditu, oso rol diferenteak, ez? Deno gaude komunitate batean baino gehiagotan aldi berean, ez? Ordea, nabarmena da, ados jar zaitezkela espero ez duzunarekin, bestelako planteamendu demokratiko batzuentzat izango dira insipidoak, ez? Ez dutelako ikusiko horre kako txartean beraien burua ordezkatua. Bueno, esan nahi dut. Ordezkapena beti da oso gauza komplikatu, ez? Nire burua etortzen zaizkit beti Berlingo memorialetan, Bigarren Mundu Gerrako memorialetan dauden freskoak, ez? Eta horre sovietar munduak edukizuen obsesiotako bat izan zen representazioa, ez? Orduan, ordezkatzeko beraien munduaren ikuspegia, behar ditut 80. Ze, klaro, erdiak gizonak, erdiak emakumeak, adin guztietakoak, etnia guztietakoak, gero 15 hizkuntzetan jarri mezu bera, sar gaitezke alakoetan, baina gertatu ezin dena da, ezakit, gure aurreskoletan zu jakin alizatea zein den gaztelerazko eredua etorkin gehiago daudelako. Hori da permititu ezin duguna, zergatik ez diegu aukera emango euskara ikasteko, eta galdera da nola egingo dugu hori, edo nola egingo ditugu lau aurreskola gehiago Iruña herrian, ez? Matrikulazio hasiko dela ostegunean, ez dakit, edo nola egingo ditugu suhiltzaile zerbitzu hobeak Nafarroako ekialdean, ez? Arazo bat dela, arazo demografiko bat, ez? Zentzu horretan, uste dut, eta erabakitze eskubidea ardatza dela kasi alor guztietan, izugarrizko aukera bat daukagula aurrean Nafarroa garaian, eta da, azken 30 urteetan, ez dela proiekturik egon. Monopolizatu nahi izan delako, eta esan delako, Nafarra da, regimenaren alde dauden hoien, ez dakiz baina ez da egia. Nafarroan gertatu dena izan da, ez dela aragitu proiektu bat, eta orduan batzuk egon dira Zaragozara begira, beste batzuk Irunera begira, beste batzuk Gasteizera begira, eta ekialdean zeudenak, joan dira beste toki batzuetara, eta orduan, eta horregatik dauka Nafarroak demografikoki ikusten baldin badugu, badago zentro bat gero eta populatuagoa, eta gainontzekoa ustutzen ari dela, eta beraz zentzu horretan segitzen ditu egin batean Europako tendentzia horiek, nire ustez gainera baita ere demokraziatik aldentzen direnak, eta da jendeak bere herriska utzi behar izatea, edo bere herria, beti eskala handiagoetara mugitzea. Edo zein kasutan, nik uste dut baita ere ariketa kolektibo eta individual bat dela, norberak zenbater arte jarri nahi duen aurretik bere identitatea. Eta horrek ez du esan nahi alde batera utzi behar duzunik. Inondik ere, zu errespetatu izan behar zara, eta uste dut banderen gogo eta hori interesgarria dela, ez dakit nola esan, metafora gisa erabilita, ez? Baina uste dut banderen irakurketa hori aplikatu dela askoz gai nire ustez komplikatuago batean, eta da biktimen afera. Eta onartzea, azken 80 urteetan, 37an Nafarroan 3.200 lagun hil zituztela, eta 40 lagun hil dituela azken 40 urteetan, hori guzti hori mahai gainean jartzea, etxeko indarkeriak, feminizidioak, zenbat jende utzi dituen, hor ikusgarri egin behar dira, lan istripuetan zenbat jende hilden, hori guzti hori bizibilizatzen hastea, eta ezakiz zerri den sakanan horrelako irudi oso bat egiten hasi direla, nik uste dut, ariketa horiek, ariketa horiek direla oso potenteak, ez? Eztabaidagarria da, nik horri gehiago ditzen diot historia memoria baino.
baina hor beste eztabaida bat izango genuke, ez? Zer den memoria, ia estatuak memoria egin behar duen, bueno. Ezakit planteatu duten horren inguruan, hausnarketa bat, mezuren bat, erantzunen bat eman nahi diozuen, norbaitek, ñabardurarik plantatuko zen. Nire partetik, ez besterik gabe, esatea nik uste mendik bai, hankak lurrean, ez, eta heldutasunez mintzatu garela, eta jokoan dagoena nire ustez dela, gure herrian, herritartasunak izango dituen oinarriak eta herri eredua bera, ez, edo pluralean, herri ereduak. Eta ni behintzat banaiz fase politiko hontan gehiago konplejizatzearen aldekoa eta ez mailakatzearen aldekoa, ez? Borrokak ez mailakatzea nik erabaki nahi dut euskaldun moduan nire herriarekin lotutako afera soziopolitiko, sozioekonomiko, linguistiko asko eta erabaki nahi dut emakume bezala nire gorputzean gertatzen dena, ez? Eta nola jasten nahi zen eta nola joaten nahi zen etxera edo nola ez. Eta zentzu horretan nahiko nuke erabakien artean ez erabaki behar izatea eta nire ustez hor dago gako bat hemendik aurrera ere. Alegia, aske sentitzea ezinbestekoa da herritartasun horretaz hitz egiten dugunean. Bai, eta borroka eta ikuspegi, ez, anitze uztartzea hitzen zaite oso poliedriko badela afera hau. Ñabardura gehiago, hendik? Gauzak simplifikatu daitezke, eta gauza batzuk hobeto ulertzen ditugu simplifikatuta. Eta adibidez, aurten Amaiak txupinazoa botako du, eta ni posten naiz. Edo ez? Botatzen badu ni postuko naiz, eta ez badu botatzen ere postuko naiz. Baina jendeak erabakiko du botatzea edo ez. Eta une honetan, aurretik bozkatzen utzi ez digutenak, ariria eskatzen bozkatu alizatea. Batzuk ez direlako enteratu oraindik bozkatu dezaketela, beste batzuk ez dutelako egin, eta ari dira kanpaina demokratiko bat egiten gauza batengatik, eta lehenik eta behin sorpresa hartuko dute agian, ez dakit bera izango den edo ez, baina bere diskurtsoan, Amaia horren diskurtsoan entzun diodan horretan, nik erreflejatua ikusten dut gure komunidadearen parte handi bat, erreflejatuta ikusten ditut balio positibo batzuk, feminismoaren ikuspuntutik, ez gure irakurketetatik abiatuta. Ez du Angela Davis aipatuko, ez du egingo Virginie Despentesen erreseina bat, edo ez du, ez dakit, Bell Hooksen libururik irakurriko. Baina hor esaten dituen gauza horiek dira daukate potentzia ikaragarri bat. Eta jendeak hautatuko du gauza txiki bat, txupinazoa botatzea, bera baldin bada, aurrekoak ikusita izugarria izango da, ez? Duan, guk aldatu dugu hori. Berez, demagun, aldaketak gaizki egiten ditugula gauzak, eta batean kale egiten dugula, eta besteek irabazi egiten dutela. Ez dute sekula berriro lortu ahal izango printzipioz, edo behintzat arazo handiak izango dituzte, urrengo txupinazoa beraiek erabakitzeko zuzenean. Orain, daukago arazo bat. Eta da, gure komunidadean, adibidez aldaketa politikoa nahi dugun komunidadean, askoz errazago mugituko gara, orain arte behintzat empirikoki ikusi duguna da, askoz indar edo bulkada handiagoak dauzkagula, oposizioan gaudenean, onerako gauzak aurrera ateratzeko, gobernuan gaudenean baino. Alegia, bilgune feministak askoz ere aukera gehiago dauka txupinazoa botatzeko UPN-eren udaletxe batean, Asironen alkatetzan baino. Baina ez bilguneagatik eta ez da Asironengatik, baizik eta aldaketarako bulkada hori izan duen komunitate anitz, izugarri, zabal, desberdin, pluralista, zea guzti horrek,
ez duelako behar hori egiten. Eta bitartean gu kapasa gara batzutan arazo politiko bat sortzeko horretatik. Nei horrek eskatu egiten nau. Beretzat, win-win. Osa, irabazi dugu. Ez dago, horretan ez dugu, eta ez diogu horri daukan balioa ematen, orduan bai, simplifikatu dezakegu. Amaiak txupinazoa botak dezake. Eta hori gauza haundia da. Bere txikitasun horretan gauza haundia da. Iraultza txiki bat da. Txorrada batean guretzat, bakoitza dauzkan ohituren arabera, San Ferminetaz pentsatzen duela, hemen pasako ditu, bere herrira joango da, mila aukera dauzkagu baina hori, ez da oso zaila izango da hori rebertitzea. Egiten ditugun aldaketa bakoitzari ematen baldin badiogu dimensio hori izugarria da. Eta horrekin batera kultura politiko horretan integratzen ditugu beste batzuk, beste jende batek bozkatu ahal izango du, hemen enpadro, beste eskubide batzuk ez dauzkana, eskubide hori badauka, danon artean lortu degulako berari ematea. Eta guretzat txorageri bat izan daiteke, baina igual, kanpotik datorren pertsona batentzat, ez daukan aloturarik Iruñarekin eta bapatean konturatuko da, ostia, jende honek nire eskubideak defendatu egiten ditu. Eta nire komunidade honekiko ate bat ireki zaio, kultura politikoaren bitartez. Ez du jakin behar 1512 kontuak, nik ez ditut jarri behar zeintzuk diren prezeptoak bera nire komunidadean parte egiteko, baina nik giltza bat eman diogu guztion artean gure gela honetara sartzeko eta gu kapazak izan behar gara demostratzeko gela hau dela espektakularra. Espektakularra zentzurik onenean, alegia gure arteko harremanak onak direla, berdintasunaren aldeari garela, justiziaren aldeari garela, politika zehatza dauzkagula horretarako eta jendea erakartzeko kapazitatea badaukagula horretan. Baina askotan ere behar dugu ate hori topatu. Eta ate hori beti ez dago guk pentsatzen dugun tokian. Gure prejuizioek ere besteekiko operatzen dute. Eta niretzat, simplifikatu nahi izan eske hori da. Nik ez dut bozkatuko, uste dut hori ere, baina kanpaina hori beraien aldetik izugarria da, gure garaipen handi bat da, bere txikitasunean. Bai, ni erabat ados identitateak poliedrikoak direla aipatu duzue behin baino gehiagotan, eta argi dago gero horren ondorioz ere erabakitzeko eskubidea poliedrikoa izan behar duela, bat gaien inguruan erabaki behar dugula. Gero erabakitzen dena zer den ere kontutan hartu behar dugu ere bai, ez dakit, denaren inguruan erabaki dezakegu, baina adibidez Amaiaren kasuan kulturari ematen diogun balioa prozesu horretan ere bai, igual mai gainean ere jarri beharko genuke, ez? Naiz eta prozesu demokratikoa izan txupinazoa botatzea, baina ez dakite, bai, ados, erabaki behar dugu gaian hitzen inguruan identitateak poliedrikoak direlako, baina, ere bai marko baten barruan ere bai, ez? Zer erabaki kontuan hartuz politikoa izatea eta erabaki horrekin ere ze kultura eta ze politika mota sustatu nahi dugun kontutan hartuz, ez? Ez dakite beste planteamendurik edo egiteko aukera eskiniko dizuegu. Bai, mikroa? Bai. Oso laburrareko naiz di, Bakarrik egin nahi nituen bi gogoeta. Bat, erabakitzeko eskubideak hemen Nafarroan dauka nire ustez erronka bat. Eta erronka hori da azaltzea zergatik, hor jartzen du zergatik, nik erantziko nuke ere, eta zertarako den garrantzitsua bizimodurako, eguneroko bizimodurako, eta baita ere Nafarroako nortasun kolektiboa defendatu ahal izateko. Nik uste dut erantzun hoiei, galdera hoiei erantzun egokia emanezkero, erabaki gabe ezin daiteke adostu, erabaki gabe ezin daiteke
paktatu eta gainera aniztasunak berezkoa du erabaki behar izatea, guzti horrelako erantzun guzti horietan dago, nolabait, baita ere ez etorkizuna, baita ere ongizatea defendatzeko tresnak edukitzea. Eta hori da nolabait herriaren ganaino eramaten edo iritsiarazten saiatu beharko duena erabaki eskubidea, baldin eta herrikoia izan nahi baldu. Aldarrikapen herrikoia. Eta bigarren gogoeta da, herritar hitza, nire ustez hitz gaur egun nahita nahiez erabili beharrekoa, badu beste alde bat eta da naziotartasuna, nazionalitatea. Ez dut uste aipatu duzuenik, baina bitxikeria bezala, esan nezake, han 2003-2004 estatutu berriak eta Nafarroan ere, eztabaida horiek mahai gainean egondu zirenean, nazionalitatea eta herritartasuna bereizi egiten zirela, eta ezberdin du, nazionalitateak badu, halako aukera baten zati bat behintzat, herritarra berriz izatezko zerbait da, gizaki oro herritar dela esateak beste irudi bat ematen dio bai berdintasunari eta baita ere esate baterako inmigranteen gora bera guzti hori aztertzeari eta guzti horretan badu herritar tasunak izugarrizko garrantzia etorkizunerako, eta nik uste dut naiz eta beste askok bere ganatu nahi duten hitza den, demokrazia bezala, sozialismoa bezala, eta beste hainbeste balio adierazten dituzten hitzak bezala, hitz hori aldarrikatu beharra dagoela eta beti erabili beharra dagoela beste hitz horiekin gertatzen zaigun bezalaxe. Eskerrik asko beti ere, eman dituzuen gogoeta guztiei denak oso interesgarriak izan du dira eta. Ezakit gako hauen inguruan, bai epatu ditu zertarako erabakiera izan daitekela gakoa, nazionalitatea, herritartasuna. Naziotasunaren kontu hori oso importantea da, azken batean, beste nazioetako pertsona batzuk herritar nahi ditu. Hori da gaur tribunalak onartu ez duen, auzitegi konstituzionalaren gaia hori da zuzen ere. Alegia, herritarra izateko eta eskubideak izateko beraientzat naziotasuna behar da. Eta gure kasuan, guk aukera daukagu naziotasun hori gurea irekia emateko beste aukatu gabe. Estatua ez izateak aukera batzuk emate dizkigu, gizatasunez eta justiziaz jokatzeko jendearekin. Eta beti erabakitzeko eskubide eta herritartasunaren honekin beti ateratzen dira migranteak. Baina badira beste identitate batzuk dauzkaten pertsonak edo beste komunitateetakoak diren horiek, eta independentziaren proposamen horretan balio erantzi bat ere bada hori. Alegia, gurekin eskubideen araberako herritartasun bat ari da planteatzen. Eta beraienarekin naziotasunari lotutako beste bat. Orduan, kompetentzia horretan, legitimoa den kompetentzia horretan, eta gainera zentzu politiko bat daukanan, irabazle ateratzen gara, baina ez zentzu infantil edo kompetitibo edo matxista batean, baizik eta gure honena ematen ari garelako. Gure naziotasuna irekita dago, herritartasunari lotuta dagoen heinean, eskubidei lotuta dagolako. Arrazoi osoa dauka, bi kontzeptu horiek baliogarria dira baldin eta erabiltzen baldin badakigu. Eta ez baldin badegu antolatzen ginkana politiko individual bat, aber zein dan gehiago, zein dan gutxiago, eta zer egin behar den batea edo bestea sartzeko. Alegia, zeintzu dian pasa behar diren 10 frogak gure naziotasuna onartzeko. Segu, herritar bezala onartuko ditugu, eskubide guztiak onartzen dizkiegulako eta berdintasunaren arabera jokatzen dugulako. Niretzat hori da gakoa, jendea biltzeko, nire kasuan independentista den proiektu batetara.
bueno, are gehiago, ez? Nik ez dakit hau mito bat den ala egia den Jugoslavian existitzen omen zela herritartasuna eta naziotasuna, baina oso... Egia da pasaportetan adibidez, beraiek ziren herritarrak jugoslaviarrak zirelako, baina beraiek bazeukaten izendatzea zen naziotako kide sentitu egiten ziren. Gero horren mugak ere ikusi ziren ondoren, Bai, esan dut, bi zentzutan, ez? Alde batetik, Susan Morsek pentsatzen duenean Frantziako iraultzan harrigarria da, gaur egunetik ikusita, baina esaten du identitate kolektibo baten bila ari zen gizarte bati buruz hitz egiten ari garela. Eta niko gogoan daukat, horrelako datu bat, kolpatzen zaituena karrerako lehenengo urtean, Itziarlakak hizkuntzalaritza irakasten zigunean, Frantzian iraultza hasi zenean, frantsesa, estatuan bizi zirenen, 7 batek hitz egiten zuen. Beste guztiek, hitz egiten zituzten beste hizkuntza batzuk. Are gehiago, 19. mendearen amaieran, oraindik zegoen 3 frantsesetik bat, frantsesa ez zekiena, ez? Eta ez bakarrik kolonietan, baizik eta beraien hexagonoan deitzen dutenaren barruan, ez? Nik uste dut Nafarroa garaia dela toki bat bikaina kombinatzeko egia da, batzuk igual bakarrik Nafar sentituko direla, ez? Baina zabaldezagun hori. Zabaldezagun sovietarrek zentsoa egiten zutenean zabaltzen zuten bezala. Eta esaidazu, zuk zen naziotasun nahi duzun, nahi baldin baduzu ala ez baduzu nahi, eta horrek gero horrekin batera, ez? Berezitasun batzuk behar baldin badira, zer dakit nik jaiegunekin, ala bestelako behar izan materialekin, moldatuko dugu kontua, ez? Esan nahi duzen zorretan, nik uste dut, hizkuntzaren aferan ere askoz dialektikoak izan behar garela, ez? Berlin batean, dituzu bi auzo kaleko zeinuetan Turkiera erabiltzen dutenak. Ze problema daukagu, ez? Nafarroako hegoaldean, zeratik ez dugu arabiara sartuko eskola batzuetan, ez? Agian negu gorriak kolore bizia abesti hori egin zuenean, ez? Kasi hamarkada baldenago, oso afera frikia zen, ez? Baina gure egungo errealitatearekin lotura du, ez? Berpentsatu beharko nuke atzerriko hizkuntzaren rola, baita ere, esan dute, frantsesa ez da soilik kultura abertzaletik gatozen ontzat gure herriaren parte batean hitz egiten den eta asko hitz egiten den hizkuntza bat, da baita ere gure eskualdean aurra askok duten ama hizkuntza, ez? Eta beraz, pentsa, ez? Ze lotura eduki dezakegun guk senegaldarrekin euskal naziotasunaren bidez, ez? Frantsesaren kasuan, ez? Eta guztia berez eztabaidatzen hasteko, nork ez ditu jetzi nahi irakasleen ratioak, ez? Nork ez ditu ospitale gela gehiago nahi, kirofano gehiago nahi, nork ez ditu emakumearen zentro gehiago nahi Iruñerritik kanpora, en fin, hor nik uste dut meloiak toki horietan daudela, baina meloi horietara iritsiko garela eta parte hartze prozesuekin esaten den bezala, ez? Prozesuan berean iristen garela abantailetara, ez? Eta aurrera egiten dugula eskubideetan, guazen afera horiek mai gainean jartzera, ez? Eskubideak zabaltzera, ez? Eta ez kakotxartean patrimonializatzera ohitura izan dugun bezala, ez? Zerbait gehiago gehitu nahi baduzu, bestela paso emango diogu hurrengo galderari? Bai? Baduzu mikro. Arratsaldeon. Ni erabakitzeko kontu honen gakoa uste dut zera dela, azkenean inteligentzia kolektiboa, Iñakik esan duen bezala, erreferendumen bidez edo herritar bozketen bidez nola eraman ditzakegun gure ideiak, gizartera, baina ari honetan galdetu nahi nioke justo Iñaki, adibidez, erreferendum hitz egiten duenean oso polita dena, baina
desinformazioaren sozietatean, adibidez datorkit burura Nigel Farage, Brexita ondoren esan zuen ekarri behar duen diru guzia gezurra zala. Azkenean, nola erabeki dezakegu egia edo debate bat patxadaz badugu. Aldaketa politiko baten esperientzia gertukoena Nafarroaren ondoren Gipuzkoa da. Eta esperientzia horretatik gauza batzuk ikasi beharko genituzke, lehen bat aipatu dut, baina beste batzuk egon daitezke. Eta hori adibidez da komunikabidekin, eta orain ja nire kargutik oso gertu hitz egingoet, daukagun harremana. Ni oroitzen naiz, Gipuzkoan aldaketak galdu zuenean, argudiotako bat izan zen Vocento eta Diario Vasco. Bale, irabazi zutenean Vocento eta Diario Vasco existitzen ziren, logo behintzat hor zalantza bat dago. Baina are gehiago, urte horiek pasata, Vocento eta Diario Vascoren eragina txikiagoa zen sartu zirenean baino, 4 urte lehenago baino. Guazen Nafarroko kasua aztertzera. Galduko balitz, ziur naiz, argudiotako bat izango zala Diario de Navarra, Kordobiako egunkaria. Bueno, Diario de Navarra urte hauetan guztietan, geroz eta ahalmen gutxiago izango du konparatiboki beste komunikabidekin eta sare sozialekin eta komunikazio bide desberdinekin konparatuta. Orduan, goazen gauzak bestera batetara pentsatzen astera. Goazen gure prejuizio eta gure dogmak alde batera ustera. Hori lehenengo partea. Beraien eragina txikiagoa izango da. Horrek ziurtatzen du jendea informatuagoa egongo dela? Ez. Eta referendum baten kasuan hori oso importantea da. Egia da arazo bat daukagula gezurrarekin eta desinformazioarekin. Baina parte handi batean ez dutela ulertzen. Da ez daudela ados. Eta gure arazo bat da, gure eztabaida gehienak hasten ditugula ez didazu ulertzen horrekin. Eta ez beraiekin ari garenean, baizik eta gure artean. Eta ez da egia. Normalean ez gaude ados. Eta erabakitzeko eskubidea adostasun horietara heltzea ere bada. Referendum bat, galdera bat, ze baldintzetan emango den, baina horretan badaude honezkero hartu ditzazkegun erabakiak. Adibidez, 16 urtekoak. Demokraziaren eskema horretan, nire ustez iraultza bada. 16 urterekin jendeak ardura penalak dauzka, gartzelea lehen hitz egin dezu, eta horretaz asko hitz egin beharko genuke, baina ardura penalak dauzka. Eta bitartean, ez dauka bozkatzeko eskubiderik. Belaunaldien arabera, egia da, nire ustez, termino liberal eta demokratikoetan, liberalez zentzu gaizto edo txar batean, baizik eta zentzu demokratiko batean, aurrera egiten ari gara. Orokorrean, balantze orokorra egin beharko bagenu, matiz askorekin, ze askorekin, baina nire ustez, Nafarroan gertatzen ari denak, ez da bakarra munduan. Mundua harrituko dugu, baina ez da oraingoan izango. Orduan, goazen eskenatoki horretan lagunduko gaituzten baldintzak sortzera, gure esku daudelako hiek ere. Orduan, ezin dugu lege elektoral orokorra aldatu demagu, baina goazen gure prozesuetan orain arte nerabe bezala konsideratzen ditugun horiek, baina arduretan heldu bezala tratatzen ditugun horiek integratzera. Goazen, eskema horietan planteatzera nola kudeatu ditzazkegun eskenatoki horiek, azken batean demokraten alde, komunitateen alde, eskubideen alde eta herritarren alde eman daitezen. Informazioarekin esango nuke bat, orokorrean dauzkagun ideia batzuk faltsuak dira, komunikabideak gezurra esaten dute, eta lehenik eta behin komunikabide buruz esaten dute gezurra. Ez dute hainbeste saltzen, ez dute hainbeste eragina, ez dituzte hainbeste irakurtzen, eta maldan bera doaz. Besteok bai, arazoa orokorra da. Ez naiz besteetaz bakarrik ari, gutaz ere ari naiz. Baina
konparatzen baldin badezu, aldaketaren aldeko komunikabideak sekula izan duten eragin sozial handiena daukate. Eta kontrakoak sekula izan duten baino txikiagoa. Eta gaitasun enpresarial eta komunikatibo txikiagoa. Duan, hori jarrita egin behar dena da lana, izugarria. Eta gero ere dago, gauza batzuk berriak dira, baina beste gauza batzuk oso zaharrak dira. Eta beste tradizio politiko batzutan dira norma, eta hemen erabili izan ditugu. Ni pateatu dut arrosadia osoa bozkatzeko zera horiek sartzen. Eta egia da, orain enpresa batzuk daude, bidalketa automatikoa da, baina hori egin daiteke. Eta aldea hor dago, ez bestean. Komunidade horiekin hitz egin behar dezu, arrosadiara joan egin behar da. Ezagutu behar dezuan dagoena, ze beste mundua da. Jende hori independentziara noiz etorriko da, hori, ez diogunean baldintza bezala jartzen naziotasuna, planteatzen diogunean eskema bat eskubideen arabera funtzionatzen duena, eta hori beraiek ulertzen dute. Hori ez du kenduko, kasu askotan adibidez, beraien erreferentzia kulturalak mundo hispanoa izatea, eta horretan gu galtzaile ateratzea. Baina eskubideak erdian sartzen direnean, zure aukerak asko handiagoak dira besteak baino. Edo emakumeen kasuan berdintasun eskema batean sartzen zarenean, edo enpresarialki kooperatiben planteamendua egiten dezunean. Segia da txarrera jotzen degula, baina kooperatiben, kapitalismoan, Fagorren kasua da, kapitalismoaren historian eman den kasu bakarra, nolako enpresa batek kale egin duen, kiebra bat egin duen, eta bere langile horiek guztiak edo parte handi, milaka pertsona, berrintegratu dituen bere tejido industrial ekonomikoan. Aukerak badauz, baina hori egin da, bere kritika guztiekin, zea guztiekin, orduan, bai, kritika hori guztiak egin ditzagun. Baina, konzentratu gaitezen, gu egiteko kapaz garen hoberen horretan. Nire usta palea. Zegoela hitz egiten duanean, ematen du. Ez dakit galderaren bat gehiago dagoen, bestela, kontzeptu zabalak ere agertu dira oraingoan, inteligentzia kolektiboa aipatu dute, desinformazioa, bestelako gako batzuk ere egon daitezke, ez dakit. Gakoiek erakusten duten nola baitzen importantea den gure edabideak edukitzea ez azken batean. Eta, edabideak ez bakarrik gureak Euskal Herri mailakoak eta tokikoak, baizik eta kalitatean oinarritzen diren edabide batzuk, ez? Desinformazioa ezabaltzeko, ez dakit. Azken batean, ez dakit, giza eskubideetan oinarritzen den herritartasun hori zabaltzeko hautua eginen duten edabideak. Edukitzea zeinen importantea den, ez? Prozesu guzti honetan. Ez dakit, nahi. Bai, nik errepikatzea, nire hitzartzean esan dudana, iruditzen zait oso importantea guk nola planteatzen ditugun prozesuak eta parte hartzeko eta aniztasuna ere bermatzeko ze bitarteko jartzen ditugun. Ze gero benetan ez, anitzen arteko dialogo hoietatik gauza asko sortzen dira eta inteligentzia kolektibo hori pizten da, ez? Eta gaur egun aniztasuna ere pixkate makillajea izan daiteke, oso kontzeptu polita da eta merkantilizatu ere egiten da, baino aniztasuna dakar gatazka, dakar botere harreman, privilegio eta zapalkuntza asko agerian jartzea eta dakar benetan empatizatzeko bestearen tokian jartzeko gaitasuna behar duzula eta desorekak ere orekatzeko bitartekoak, ez? Eta ni ari naiz adibidez zelako egoerak sortu dira greba feministaren asanbladetan. Oso modu ireki deszentralizatu batean eman da prozesua eta hor elkartu gara klabe estataretan mugitzen diren feministak, Euskal Herriko klabetan mugitzen garenak,
Maliko elkarte bateko emakumeak, eta nola ulertzen dute beraiek feminismoa, edo Aldezarreko neska gazte talde bat. Eta hori oso interesgarria da. Oso interesgarria eta oso zaila. Benetan hortik adostasunak lortzea ere gizartearen beste geruza batzuetara ailegatzen joatea, horretarako behar dituzu zure bitarteko propioak sortu, minimo batzuk bai ezarri, ez dakite, esan nahi dut. Azkenean, aniztasuna konplikatua dela eta behar direla borondate, behar da borondate politikoa, pazientzia, bitartekoak eta metodologiak. Eta nire ustez hori da beste guztia bermatzen duena. Mahai ingurua bukatzen joateko agian ez dakite azken aukera bat zabalduko dugu, norbaitek parte hartu nahiko balu, galderaren batekin. Eta, bai? Arratsaldeon. Nik apur bat herritartasunaren itunaren inguruan egiten ari garen ariketa hori horren beraren garrantzia ere azpimarratu nahi nuke, ez? Aipatu dituzuen ideia horietan guztietan ikusten da nola herritarrok batean konturatu gara guk erabaki ditzakegula hainbeste gauza. Orain arte dana genituen delegatuta, ez? Edo alderdi politikoak ziren edo erakundeak ziren, eta guk askotan ezintasunez erantzuten genion egoerari, ez? Eta lehen Iñakik aipatu duen moduan iraultza batean gaude, nik ere hala ikusten dut. Eredu zahar bat daukagu, gero eta urrutiago agertzen dena herritarren aldetik, badaude elementu batzuk baliogarriak direnak, eta kudeatzeko esperientzia horretatik erabili ditzakegunak, baina herritarrak protagonista izan behar dugula, eta sentitu egin behar dugula. Eta horren bitartez lortzen dugula eredu berri bat. Eredu askozaz inklusiboagoa, eta orain arte, nik uste dut jabetzen ez garen potentzialidad daukan ariketa dela, gaur egin duguna, ez? Eta gure esku dagoen egiten ari garen ariketatxo hau, gu ditugun baliabideekin eta daukagun aleginarekin, egiten ari da hegoaldean lau hiriburutan eginda, eta hemendik ateratzen ere material hori guztia, gero herritarren esku, herritarren elkarten esku, eta eragilen esku gelditzen da. Horlako ariketak ere nahi beste errepikatzeko. Izan ere guk erronka bat jarri diogu aurten. Badakizue, aurten mobilizazio handiak antolatzen ari gabiltzala, eta erabakiak bildu egin nahi ditugu, arrazoiak bildu nahi ditugu. 2019. Gaur egin ditugu kalkuloak eta astero 200 bildu behar ditugu. Eta esan dugu inork ez du ariketa hau egin. Inork ez du ipini liburuska batean herritarrok ditugun erabakitzeko beharra. Eta ideia hau sortu zen gainera eta iruditzen zait polita gogoratzea nola Frantziako iraultzan, ibili izan herri agrabioan liburu bat. Eta agrabio liburu horren bitartez, lortu zen Frantziako iraultza gertatu zenean, herritarrek jakitea zergatik bat egin bazuten iraultza horrekin. Balio izan zuen pedagogia egiteko, jendeak ulertzeko zein dan bere papera gizarte honetan, ez? Eta, besterik gabe, nenuen apurua kontestualizatu ez dala gaurko mahai ingurua, eta asko eskertu nahi dizuet denoi, benetan oso interesgarri izan da eman dituzuen iritziak, ni gaitasunaren inguruan iritzen zait hor sakondu egin behar dugula, hor daukagulako asko pentsatzea, ez? Norberak zer eman dezakegun zer dagoen gure esku, eta hortik zenbat eraiki dezaken herri honek. Baina kontestualizatu nahi nuen apur bat, jakiteko dinamika honek bere segida duela, oso autonomoa dela, beraz libre dela, eta gure esku dago duen web horrian egongo da zabalik, atal bat, nahi dituzuen arrazoi guztiak, txokoetan, lagun artean, elkartetan, nahi dituzuen tokietan guztietan biltzeko. Guk zailkatu egingo ditugu, eta lehenengo aldiz Euskal Herriak bildu egingo ditu dokumentu batean,
ekainean prest izango duguna, Euskal Herriko hainbat eragileen esku utziko dana, Euskal Herritarrok erabakitzeko hainbat motibo eta hainbat arrazoi eta hainbat ilusio badaukagula. Horrekin, hori izan nahi du oinarria, ondoren Euskal Herrian herri itun bat lantzeko. Bai, ez dakite, agian honekin eta borobiltzeko mahai ingurua eta amaitzeko, ez dakite, eratorri daiteke galdera batez, herritarrak jabetzen ari gara, daukagun aukeraz, daukagun erabakitzeko eskubide horretaz, gero eta, gaitasun gehiago edo aukera gehiago baditugula jabetzen ari gara herritarrak. Amaiak bai, txupina botako. Hori apuntatu behar da gero edo arrazoietan sartu behar da berri. Edo ez dakite mahai ingurua borobiltzeko edo azken hausnarketa bat egiteko. Zer gehiago komentatuko zenukete? Ez dakite, horren arira ez dakit konturatzen ari garen herritarrok erabakitzeko eskubidea daukagula, ala ez, baina, bide horretan asko dagoela egiteko, nik uste dut argi dagoela, eta horregatik egin behar dira hausnarketa hauek, horregatik dira beharrezkoak, oraindik uste dut asko falta dela behar bezala hartzeko, ahalduntzeko, herritarrak. Alegia, oraindik gehiegi daukagu delegatua? Edo ez? Ni alderdien eta instituzioen oso aldekoa naiz. Ni zentzu horretan oso nire tradizioa lehen abertzaletasuna esan dut, baina marxismo-leninismotik oso gertu dago, eta niretzat ordezkaritza paper bat betetzen du, alderdiek funtzio bat dute, eta instituzioek ordezkatu behar gaituzte. Ez dute beti egiten, baina beraien funtzioa hori ere bada. Nik uste dut gizarte zibilaren alorrean oso baldintzatuta gaudela, gatazkaren aurreko fasean bizi izan ditugun eskemengatik. Eta beti jotzen dugula gauzak berdin egitera. Eta nik uste dut esperimentatu egin behar dela. Lehen aipatu da naziotasunarena, adibidez uste dut, bere garaian udalbiltzak egin zituen gauza batzuk, zentzu bat zeukaten, eraikuntza nazionalaren zentzuan, naziotasunari lotuta. Nire ustez gaur, herritartasunari lotuta daukate, eta ziur asko herrietatik egin daitezke beste gauza batzuk publikoa eta zerbitzuei lotuta, eta ez horren beste identitate horri. Alegia, iruditzen zait, patroiaren bitartez, politika publikoen bitartez, hor, jendeari eman ditzaizkiok egula beste eskubide batzuk, naziotasunarena. Non, Senegaldar batek non jarri dezake bera Senegaldarra ziurrasko herriei edo maila municipalari lotutako beste dinamika instituzional horretan. Gizarte zibila gauza batzuk dauzka egiteko, baina nik uste dut ere badagoela oraindik beste parte batean non esperimentatu egin behar den. Eta esperimentazio horretan, sekula ez dugu asmatuko nondik piztuko den pospolu hori. Baina nik sinisten dut, momentu batean edo bestean piztu egingo dela. Eta orduan, orain kontzientez garen gauza askotaz kontzienteago izango gara. Ni oroitzen naiz, Areniz del Munten egin zutenean lehenengo galdeketa, eta gero dinamika horrek aurrera egin zuenean, ni periodikoan ez ginen kontzienteak izan horretaz. Greziaren prozesuaz, Portugalen gertatzen denaz, ez gara kontzienteak. Uste dut, askotan atzera begira konturatzen garela beste zenbait gauzetaz. Eta gaur egun balioaz daukaten gauza horiek eukiko dute, orain, ezin dugu asmatu zein izango den. Katea izango den, manifa izango den, heriotza bat izango den, martxoak 8ko greba izango den, baina horretan esperimentatuz lortuko dugu pospolu horrek, herri honetan existitu egiten den bulkada komunitario demokratikoa, beste hobeagoak izatearen borondate hori
hori piztea lortuko dugula, ni horretan sinistu egiten dut. Bai, ni ados esan denarekin, iruditzen zait zaila dela neurtzea, ez zure galdera herritarrak gure erabakimenaren jabetu garen edo ez, edo iruditzen zait oso jendarte ambivalentean bizi garela, eta oso zaila dela, ez? Eta gauza batzutan aurrera pauso asko ematen direla eta kontzientzia kritikoa handitzen dela. Eta aldi berean, justo aldi berean, diskurso hegemonikoak reartikulatzen dira eta sortzen dituzte mekanismo berriak, eta hor termometroa sartzea niretzat ez da inerresa, geroz eta urrunago hartzen ari dira gure bizitzetan oso eragin handia daukaten erabakiak, TTIP edo bestelako hitzarmen komertzio askean hitzarmenen bitartez, nik uste ez, demokraziaren privatizazio bate ematen ari dela, eta ez dakit ze puntutaraino garen konstiente, eta aldi berean, adibidez estatu mailan ematen ari diren talka ezberdinekin, Katalunian gertatzen ari dena, nik uste demokrazia falta oso agerian dagoela, eta herri ekimena badagoela, eta Euskal Herrian herrigintza naiz, eta fase aldaketak eta beste faktore asko direla, eta nahasi xamar ere egon gara, herrigintzan, iruditzen zait, ezin garela miopeak izan, eta hor dago feminismotik egiten ari den guztia, ekonomia sozial eraldatzailetik, erabakitze eskubideari lotuta errefuxiatuei, lotuta lurraren defentsa, hor kriston tejidoa dago, kriston mugimenduak, eta horrek usta asko eman ditu eta emango ditu, eta jostea, nik uste hori josten joatea dela gakoa, eta benetan gure erabakimena handitzen dituzten praktika eta prozesuak abiatzea, ez. Ni berez, ari nahi sentitzen orain hasi dela nire burmuina martxan eta 9etan hasiko nukela hobe mai ingurua orain etorri zaizkidalako, ez, zuek entzun da ideia asko, ez. Horietako badago Jan Margariten poema ezagun hori, ez, greba orokorretan berriz hartzen dena, esaten duena askatasuna dela greba egun bateko goiza, ez. Eta, datorren astean daukagunez greba orokorraren deialdia. Aspaldiko poema bada eta nik konturatu naiz ezetz. Askatasuna dela astearte bat, edozein astearte ikasturtekoa, ez? Eta erabakitzea hori bihurtu behar dela. Horrek ez du kentzen, ez, une mesianikoak existitu behar ez direnik, ez? Urriak batak existitu behar ez direnik, ez? Baina urriak batak daude, ez dakit zenbat arenz demun egin eta gero. Alegia, paperezko egunkarien 16. orrialdeetako iskinetan gertatzen diren erabakien bitartez, ez? Txiki eta apurka, ez, kooperatibak aipatu dira, ez? Afera horiek, ez? Zabalduko dugu 8:00, 10:00, zergatik, horrek zer esan nahi du norentzat, ez? Eta 10 bazara edo 20 bazara, horrek zer esan nahi du zuretzat. Itxiko dugu ez dakiz zer ordura arte, kaina 2 euroan arabal 80. San Ferminetan igoko ditugu prezioak ala ez. Plastikozko edalontzia, kristalezkoa, ala berriro erabili daitekena, ez? Baina bukatzeko, eta nik ulertzen dute Nafarroan pixka bat tabu izatea, baina uste dut baita ere korapilo hori askatzen joango garela, dago eskalaren kontua, ez? Honetan guztian, ez? Eta ni asko horitzen ez, eta horrein Amaiak aipatu du, non erabakitzen diren gauza, badago pelikula bat, Luis Michel deitzen dena, eta dira Belgika hegoaldeko industriako langile batzuk, galtzen dute lanpostua, dena dira emakumeak, eta finikitoarekin ordaintzen dute hiltzaile bat, patroia hiltzeko.
afera da, hiltzailea, zu inor hil bere bizitzan, komedia bada, joaten da, bere enpresara, eta baina hiltzera doanean, esaten diotipoak ez, baina enpresaria bizi da Bruselan, ez? Hiltzailea da Bruselara, bulegora doa, eta tipoak esaten dira, ez, ni ez naiz, berez, talde handi baten parte da, eta enpresaria bizi da Londresen. Eta Londresa doa, eta gero Nueva Yorkera, eta bukatzen du paradisu fiskal bateko kutsatila baten aurrean, ez? Alegia ez da existitzen enpresaririk. Nik uste dut, gure garaiaren borroka handietako bat da jabetzea, ez? Eta itzul dadila, ez? Apurka eta dena delakoagatik urrutiratzen joan den hori. Hori batzutan ez da ezertarako garantia. Esan nahi dut, zuri ez lapoiak esaten zuen bezala, lagun batek bakarrik egiten aldizu tradizioa, seguraski putadarik handienak zure auzokideak egiten aldizkizu, ez? Baina bada baita ere, ez dago zabera greba egitea, Iruña herrian bizi den enpresari bati, ala norden ere oso ongi ez dakizun norbait, segurazki hor negoziatzeko almena desberdina da, ez? Zuk erabakitzen duzunean Nafarroako ospitaletan Mediterranea Katerin martxan jartzea, ez? Eta sukalde horiek publiko izateari usteak horre dituen ondorioak ez dira berdinak. Iruña herrian bizi baldin bazara, ala ez dakit non bizi baldin bazara, ez? Eta beraz, uste dut berriro ere etxera ekartzea eta alik eta gertuen, alik eta gauza gehien erabakitzeko aukerak sortzea, badela bere horretan eraldatzaia. Ez baldin badago beste galderarik edo beste hausnarketarik, mahai ingurua hemen utziko dugu, planteamendu ideia ugari azaldu dira, kontzeptu asko, eta orain, hauekin guztiekin geldituko gara, bakoitzak nor bere hausnarketarako. Eskerrik asko Edoi, Amaia, Iñaki eta Amaia parte hartzeagatik, eta baita zuei ere mahai inguru honetara gerturatzeagatik.